Bido eraso, aseguna, ase erakustaldia, ase bakarkako erlojupekoa, ikaragarria gaurkoa, duela asko ez genuela horrelako bat ikusten, eta ez dakit ze pasatzen zizten zen burutik egan horrelako eraso bat hain hasieran eman jotzeko. Bai, bueno, ez, hori zen gaurko intentzioa taldearena, ni edo beste norbaitek saiatzea. Hasieratik, saiatu nahi nuen hasieratik, eta ea uzten zidaten probatzea, eta bueno, utzi egin didate, eta gero ja krono bat egin dut. Utzi baino, inork ezin izan dizu jarraitu? Bueno, batez ere nahiko segidan egin ditugu zenbait eraso, talde guztia, eta orduan ja nirean ja besteak ezin izan diratera, baina hori, izan da taldeak egin duen lanari esker ere bai. Eraso eta gero buruaren kontrako lan bat izan da, ez? Bai, ez, erlojupeko bat bezala, eta bueno, entrenatzeko ona izan da. Ez dakit hor justo arrigorreatik pasatzean oso oso justu ibilizea, eta hori segundu izan dira besterik ez, gero berri horrek gora egin du, hor ikusi zu oso urbiltzen ditula edo seguru izan zeo egun osoan zehar? Seguru meta kruzatu arte ez nekien, baina, bueno, pozik. Zerik enak idoia. Mi esker.